Jamuntxo, una zure puntuak. Aste burua usu, laburregia da. Gure etxen ez da ala, egia egan ara. Gau ez neskek ez joan nahi ganberara, eta goizetan goizik etortzen gurera. Astelehena beti da egun gogorra. Gogotik pasa naiz, gertatu mozkora. Alede lanian behar bustitu atora. Denendako perdina da egiazki horra. Hau duzu Jamuntxo, bi bertsu nahi duzun neurri eta doinuan osatzeko gaia. Telefonoa jota jo ari zauzu, ez duzu erantzuten. Publizitateak denetan dira, guziak gira lekuko. Ta zerbait saldu nahi daukute, mintza zen hasi orduko. SFR-ek du berriz dei egin, hartzeari egin uko. Mutiko oso fidela bainaiz, aldatzia ez dut gustuko. Ni liran janiz eta oraindik forfea ez dut aldatuko. Larai, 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 forfea ez dut aldatuko. Goizetik arrats deika aidira, bakean ez naute uzten. Alta egiaz goxotasunik, nik ez diet erakusten. Debaldetan da ni hartzelatzea, ezote dute ikusten. Ondokoetan hasi beharko, dut euskaraz erantzuten. Ea orduan orgibeletik luzean segitzen duten. Larai, larai.